eman diezaiogun errepasotxo bat euskarak iparraldean bizi duen egoerari. Asko apaldu da, biztanleriaren uneko 26ak euskara bazekien 96an, eta uneko 20ra jautsi gira orain. Euskara edo euskaraz ikasten duten ikasleak 7.500 izatetik 15.000 inguru izatera pasatu dira. 2017an, Frantziako iraultzatik gertatu ezen zerbait gertatu da, Ipar Euskal Herriak bat egin duela erakunde batean, Euskal Elkargoan. Gure lurraldeak aho batez egiten aldu baita ere Hego Euskal Herriko erakundeekin. Baina klixe eta zaratago zer dakigu hegoaldean iparraldeari buruz. Nor egon da iparraldeko 3 hiriburuetan? EHZaren sortzaileetako ainitz eta ainitz, ziren Euskaldunak 80. hamarkada hartan. Sehaskan eta murgiltze ereduan belaunaldi horiek iritsi dira naturalki EHZaren antolakuntzara, eta EHZ pasatzen ia euneko eunean euskaraz funtzionatzera. Gazteria geroz eta euskaldunagoa da, geroz eta prestatuagoa da. Ikusten ditu dalarik bertsolari gazteak, aktore gazteak eta iparraldekoak edo idazle gazteak, behalako gozotasun bat emaiten da, eta ganez, gure eromenak segitzen du. Ipar Korea munduko herrialde isolatuenetakoa da. Arma nuklearra dauzka eta munduko 2. armadarik handiena du. Oporretara joateko modukoa. Ipar poloa ere lekutan dago, eta ara iristeko modurik seguruena ontzi izotzausle erraldoia da. Ia 160 metroko luzera duen metalezko munstroa. Baina nork joan nahiko luke izotza besterik ez dagoen leku batera? Gentrifikazioaren gure garai honetan, turistak munduaren azken muga honetara ere iritsi dira. Finlandian, 1949tik antolatzen den Jukola orientazio lasterketak askoz ere pertsona gehiago biltzen du. 15.000 partaide inguru. Denek iparrorratza prest dutela. Eta eskerrak, orientazioan paraje ederretan ibiltzen baitira, baina seinalatutako ibilbidetatik kanpo. Iparrorratza, iparpoloa eta Ipar Korea. Gaurkoan, erraza da saioaren gai asmatzea, ez da, Kike? Gaurkoa oso erraza. Zer, iparrorratzarekin arazoa, Kike? Banengoen bani. Iparraldea egualdean zegoen eta egualdea iparraldean. Bai. Txun, hemendik. Ze, Kike, asmatzen ez? Asmatu. Hau ez da bilondo. Tokitan gaude. Azkenean. Gaurkoan, iparraldea tokatzen zaigu ba. Bai, iparra izango dugu ipar. Izan ere, Frantziar estatuaren politikek euskara gibelerazi egin dute azken mende eta urteetan. Baina herritarren bultzadari esker, euskara itzinatzeko ekimenak ugariak eta etengabeak izan dira. Gainera, iparraldearen eta hegoaldearen arteko harremanak ahuldu direla ematen du. Beraz, murgildu gaitezen iparraldean. Kikek bidea aurkitu bitartean ni uztaritzera etorri naiz. 1177tik 1789 Lapurdiko hiriburua izan zenera. Ez? Ni Bidarraira etorri naiz, Nafarroa behera. Eta zer zabiltza horremen egon beharrean? Berdina galdetzen dizut? Bai, ama, eta gero diote ni naizela galduta nabilena. Kike, iso. Ni kale inkesta egitera noa. Eta zu? Bai, nire... Kike, ez dizu zuri galdetu. Bai, nik ere kale inkesta egingo. Hasi ba. Venga ba, noa. Nire bai. Nire ba, ez da noa. Zenbat hitz egiten da euskara herri honetan? Herri honetan eta inguruan hainitz euskara mintzu da. Ene ustez gutxi. Ez dakit. Bada jende bai euskaraz mintzu dena. Bai, pixkat. Hemen iparraldean gutxi.
Piscat par rapport à avant. Je pense qu'avant on en parlait plus. Eta gazteek, zarrek, nork hitz egiten du gehiago euskeraz? Zaharrek, ba. Zarrek, gehiago. Txikoak. Zaharrak, ere gazteak. Adina guztitako. Denetadik, gazta tipiak, hainiz orain ari dira euskaraz mintzatzen, eta ikastoletan, eskoletan ari dira ikasten. Joiten dabe eskoletik erretretara. Gure adina, piskat gehiago. Orain, ikastolarekin, aurrak gehiago. Hainain, erdian, hola, falta. Asko aitatxita amatxik, eta aurrak ere. Euskararen egoera, hobera doa edo okerrera doa? Bera doa. Berba. Gero eta gehiago euskaldun badira. Eta nuntza da. Hor tipiekin aintzina doa. Hobe, gehiago, eta ez da, hola, bai, espero dugu. Gazte batzuekin edo ene adinekoekin eta piskat behar ba... Je pense que ça va soit continuer tout droit ou soit baisser, mais ça va pas s'améliorer. Ça va pas améliorer. Non, je pense pas. Eskoletan lan eginez, uste dut, badirela beti aur gehiago, elebidun geletan. Eta, ine ustez, segitzen du euskarak. Etxean beraz, euskaraz hitz egiten duzue? Batzutan. Batzutan. Frantsesez. Ene familian bai, hainitz mintzatzen gira euskaraz bai. Ba, guti. Arrot guti nik. Nire familia ez du mintzatzen euskara. Nik adibidez, mintzo naiz gazteekin dantzan. Nire lagunarekin, eta erakasterekin ere. Piskat. Eneko, pelotan itxurarik ez daukazu, Ez, sufrariaren ere ez. Beraz ez dugu jokorik egingo. Gaur ez. Ea, Eneko, eman diezaiogun errepasotxo bat euskerak iparraldean bizi duen egoerari. Hasteko ezagutza, nola gaude? Nahi ginuke hobea izaitea, asko apaldu da, 96tik ona ia 6 puntuz apaldu da, biztanleriaren 26ak euskara bazekien 96an, eta 20ra jautsi gira orain. Datu kezkagarria da, ze masa kritikotik biziki urrungira euskaldun batek oso euskaraz hitz egiteko aukera izan dezan. Portzentaiak aipatu dituzu, baina kopuruetan nola gabiltza? Egia da, bi aldetatik beti ikusi behar dela errealitate hori, eta gainera kopuru absolutuek berri biziki hon batek hartzen digute. Ikerketa soziolinguistikoa egiten denetik, azken bi neorketetan, ohartu gira kopuru absolutuetan ia hemorragia bukatua zela. Hau da, Ipar Euskal Herriak, Lapurdi, Bas Nafarroa eta Suberoak, ez duela gehiago iztunik galtzen, eta alderantziz, 5 urte guziz, ja 100, 200, 300 euskaldun irabazten dituen lurraldeak girela. 50.000 euskaldun izaitetik pasagira, 50.500 euskaldun izaitera. Horrek zer egan nahi du? Hizkuntza politika publiko eraginkorrekin, posible dela euskararen bizi berritzea lortzea, Ipar Euskal Herrian ere bai. Eta lurraldeen arabera, zer nolako desberdintasuna ditugu? Tarte biziki handia bada, Ipar Euskal Herri kostaldea eta barnekaldearen artean, naiz eta desberdintasunak pixkanaka gutxitzen ari diren. Argazki biziki simple bat egiteko, Ipar Euskal Herri kostaldea, Baiona Angelu miarrintze hiri ere muan biziki frantsestua da, eta euskaldun kopurua eta euskararen erabilera biziki apalda. Adibidez, Baiona batean, gaztelera entzuten da gehiago, euskara baino. Eta barnekaldean oraindik, bereziki Basen Nafarroa eta Siberuan, bai euskararen ezagutza, bai erabilera oraindik gotorleku dira. Hor, aldatzen ari den lurraldea da, entrekosta deitzen dugun hori, hau da, Lapurdi barnekaldea, etxe bizitzaren presioaren ondorioz jendea geroz eta barnekaldea gora doa bizitzera, eta berekin dakar bere elebakartasuna, eta horrek suposatzen dituen aldaketa guziak. Eta adin taldeen arabera? Ipar Euskal Herrian deskribatzen dugu gehienetan adin piramidearen 2 soletan dela euskaldun kopuru handiena. Hau da, helduek etxean euskaldundutako adineko belaunaldi hori, eta gazteak euskaldunak dira ere gehien bat, eta haiek eskolan edo ikastolan euskara ikasi dute. Eta bien artean, bada belaunaldi sakrifikatua, hau da, gurasoen belaunaldia, gehiena erdalduna dena. Hor, transmisioan etena izan zen, ez? Transmisioan eten bat izan da, eten nahiko bortitza, eta eskolak segurtatu du, familiak segurtatzen ez zuen transmisioa. Adin piramidearen solatik dator aldaketa.
gazteria geroz eta euskaldunagoa da, geroz eta prestatuagoa da, eta pixkanaka gazteriaren espaldetan izanen da euskararen etorkizuna ipar Euskal Herrian. Askotan esaten den, jakin bai eta erabili? Duritzen zauku gazte esparruetan euskara erabiltzeko naturaltasun eta kode berri batzuk ari direla berreskuratzen, eta horrek ere optimismoz jazten algaitu ein batean. Eta jarrerak? Nolako jarrerak ditu iparraldeko biztanleriak euskararekiko? Begira, jarrera aldetik ezkira Euskal Herriko beste eskualde batzuetan bezala, Nafarroan adibidez nun biziki polarizatua den iritzi publikoa, ipar Euskal Herrian... Hemen ez? Ez, aldekotasun nahiko handi bat bada, eta hau zinez gure indargune handi bat da. Eta biziki interesgarria dena da, 2025ko udan, Frantziako IFOP institutoak, beraz sondeuak egiten dituen instituto nazionalak, aztertu ditu biztanleen jarrerak hizkuntzekiko. Ipar Euskal Herrian, biztanleriaren 82ak bat egiten du euskara koofiziala izaitearekin. Asko da hori? Ikaragarria da. Hautitxik guziak hortaz jabetzen balira, ja presio gehiago igotzen alko ginuke Pariseruntz estatutua legea aldatzeko. Eta bigarren datua da, biztanleriaren 76, hau da, bierena, ados dela euskararen irakaskuntza derrigorrezkoa izaitea Ipar Euskal Herriko ikastetxeetan. Beraz, hor, terrenoa prest dugu, biztanleria prest da, iritzi publikoa prest da, sekulako aurrera pausoak eman ditzagun, hizkuntza politika publikoan, eta hau sekulako altxorra da, euskararen alde lan egiten dugun ontzat. Eta bada, pedagogia eta bitartekaritza lan bat egiteko, jende guzia horrek, gure auzoek, gure lagunek, gure lankideek, jakin dezaten eta uler dezaten hemen euskara ikasiz, mundu oso bat deskubrituko dutela, eta horrek idekiko dizkiela perspektibak. Eneko, eta aurrera begira horretan nun ikusten dituzu indargunerik handienak hemen? Egan ezake bat gazteria dela eta bi gure egora kaskarrak emaiten digun bizi gogoa. Euskara ez denez ofiziala, gure egora komplikatua denez eta beti aizearen kontralan egitea behartuak girenez, horrek behartzen gaitu kreatiboak izaitea, behartzen gaitu sortzaileak izaitea, elkarrekin lan egitea, kooperazioa ere garatzea, eta ein batean ere pixka transgresiboak izaitea. Eta transgresio hori biziki beharrezkoa da, eta behar da Euskal Herrian, arnazgune izaera duten herri batzuetan galdu den zerbait da. Hau da, uste dut dugun indargune bat Ipar Euskal Herrian. Adibide batzuk? Adibidez, gusten delarik, baduela ia 30 urte EHZ bezalako festival bat antolatzen dela bakarrik gazteen esku. Eta justuki duritzen zait gazteek naturalki ekartzen dutela Euskara haien esparruetan. Adibidez, bada Lapurdin zonalde gris bat, sarnegu zonaldea, eta begiratzen direarik herriko bestak, gaur egun herriko bestak ze estetika duten eta ze hizkuntza erabiltzen duten, ni harritzen naiz 1000 franga batean adibidez, kartelak euskaraz izaitea, programazioak haintoki handia emaitea euskal kulturari, eta hau dola 30 urte etzen pentsatzen al, eta hori da gazteek ekartzen duten zerbait. Beraz ikusten duzu hor, aurrerapenak badirela. Badirela eta gazte hauek zartuko direla, beraz behar bada hortik ere beste esparru batzuk zabalduko. Beraz badugu partida oraindik. Nire ustez bai, beharrik bai. Hegoaldean, Lapurdiko hondartzak surfean aritzeko leku apartak direla soberan dakigu. Iparraldean, errugbia, futbola baino gehiago maite dutela ere badakigu. Eta nork ez du Ameriketatik ekarritako eta 1650 urte inguruan ereiten hasi ziren ezpeletako piperren berri izan. Baina klixe eta zaratago, zer dakite, zer dakigu hegoaldean iparraldeari buruz. Hori jakiteko Donostiako irakasle eskolara etorri gara. Bertako ikasle gehienak gipuzkoarrak dira, D-ereduan ikasi dute eta bertan ere euskaraz ikasten dute. Gazteak. Gaurko dinamikan galdera batzuk botako dizkizuet, eta zuen erantzuna baiezkoa baldin bada, txartel berdea altxa behar duzu, bai? Zuen erantzuna ezezkoa baldin bada, txartel gorria. Lehen galdera, nor egon da iparraldeko 3 hiriburuetan? Hurrengo galdera, zenbatek hitz egin duzue iparraldeko euskaldunen batekin azken urtean? Zuetako zenbatek dakizue frantsesez oinarrizko elkarrizketa bat izateko moduan. Zuen artean nork
irakurri du iparraldeko idazleren baten libururen bat, edo entzun iparraldeko musika talderen baten albumen bat azken urtean. Eta azken galdera. Nork daki zein den Baionako auzapeza edo alkatea? Aiba, batek bakarrik. Zein da Baionako auzapezaren izena? Etxegarai. Hori da. Aizue, eskerrik asko. Ideia interesgarriak atera dira. Uste dut, bueltatuko naizela besteren batean. Argi dago, hegoaldean badagoela zer hobetu, iparraldeko ezagutzari dagokionez. Joseba, hor daukagun etxe handi hori ongi ezagutzen duzu, ezta? Bai, ongi ezagutzen dut, hor ari naiz hautetsi, auzo kontseilu ez okupatzen naiz, eta gero Ipar Eskualerriko elkargoa udalen ordezkaritza denez, nik Baiona ordezkatzen dut eskola elkargoan, eta mugaz gaindiko harremanak eramaten ditut Baionako eskola elkargoan. Hain zuzen ere, horretaz itzen gai nuen pixka zurekin. Askotan aipatzen dugu ez? Euskarak elkartzen gaituela, hizkuntza komunitate bat garela, Euskal Herria garela, baina inpresioa dut, iparraldearen eta hegoaldearen arteko harremanak asko ahuldu direla azken urteotan. Ez dakit ados dauden horrekin edo. Ahuldu direnik ez dakit, aldatu direla bai. 20. mendean, baginuen bertze gizarte bat, bertze egoera politiko bat, eta uste dut gure gizartea euskaldunagoa zela, gizarte tradizionaletik hurbilago, eta bertzalde bi egoera politiko oso desberdin genituen, eta horrek ere lagundu ditu mugaz gaindiko trukaketak. Baina harremanak pertsonalak ziren. Justu muga ondoan diren herrietan, laborantza herriak ziren gehienak, nekazaritza herriak, eta hor trukaketa honitz bat ziren, laborari edo nekazari bizimoduari eta horren inguruko ekonomiari lotuak. Geroztik aldatu da gure gizartea. Arrunt gainera? Arrunt. Uste dut eskual komunitateak atxikitzen duela harreman hori, mugaz gaindikoa, naturala zaiola, baina egia da mundu horretatik urrundu direnak edo kanpotik etorri diren dentzat, ez da baitez bada argia mugaz gaindiko herri bat garela eta harremanak egiten alditugura. Eta beste gauza bat aldatu da ere da harreman instituzionalak. Alde batetik Euskal Elkargoa sortu delako, 2017an Frantziako iraultzatik gertatu ezen zerbait gertatu da, Ipar Euskal Herriak bat egin duela erakunde batean, Euskal Elkargoan. Orduz geroztik gure lurraldeak aho batez hitz egiten aldu, eta aho batez hitz egiten aldu baita ere Hego Euskal Herriko erakundeekin. Hori aldaketa handi bat izan da, adibidez Eusko Jaurlaritzarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin edo Nafarroarekin lan egiten aldugulako Eskual Elkargoarekin, eta indarra dugulako ere, lantalde bat dugulako mugaz gaindiko harremanetan aitzeko, baita ere hizkuntza politikan aitzeko. Honekin lotuta badukat beste galdera bat. Joseba, aipatu duzunaren ildotik nolakoak dira iparraldearen eta hegoaldearen arteko harremanak? Hizkuntzari dagokionez, elkargoak baditu harremanak Jaurlaritzarekin, badugu hemen tresna bat eskuararen erakunde publikoa deitzen dena, bertan dira instituzio guztiak eta horrek du obratzen hizkuntza politika gure lurraldean, eta adibidez, mugaz gaindiko egonaldiak sustatu ditugu, Ipar eta Hego Euskal Herriko gazteak elkarrekin izan daitezen, udako egonaldi batzuetan, eta haien harremanetako hizkuntza euskara izan dadin. Gero, Eusko Jaurlaritzarekin finantzatzen ditugu Ipar Euskal Herriko elkarteak, Seaska, AEKA, eta elkarte horiek ere badituzte harremanak Hego Euskal Herriarekin, eta elkarte horiek ere badute errol ikaragarria eskuararen bizi berritzean. Azken boladan ordea, diru arazoak eta aurrekontu arazoak ere maiz aipatu dira. Bai. Hemen bereziki eskuararen erakunde publikoaren egoera da hori. Aspalditik ez da igo EPren aurrekontua eta azken urteetan eginda beharren azterketa bat. Ikusteko zer egin beharko litzateke
litekeen Ipar Euskal Herrian eskola bizi berritzeko, eta horren arabera zenbat diru beharko litzatekeen. Euskal Elkargoak erabaki du bere aurrekontua emendatzea, 600.000 euroz, baina bertze erakundeek eta bereziki estatuak ez dute igo nahi. Estatuak egin du proposamen bat 100.000 euroz igotzeko eperen aurrekontua, eta horrek asarrea sortu du, gure asarrea gisa hortan, ez baita diru askirik izanen nahi ditugun ekintzak bideratzeko eta eskuarak behar dituen ekintzak bideratzeko. Orduan, momentu hontan Euskaltzaleak, elkarteak, elkargoko presidentea, etxegarai presidentea eta gizartearen parte handi bat mobilizatuak dira galdetzeko aurrekontuaren emendaketa, eta hori eskuararen beharrei erantzuteko. Iparretako harremanen gaiari berriro helduz, euskararen ezagutza handitzeak lagunduko luke iparraldearen eta hegoaldearen arteko harremanen sakontzean? Bai, gero eta zabalagoa da kopuruetan, baina proportzioan, kanpotik heldu baita jendea unitz, euskal hiztunen proportzioa txipitzen ari da. Eta orduan erronka handi bat bada, kanpotik datozen biztanle horiek euskalduntzeko eta euskarara ekartzeko. Eta euskarara ekartzeaz gain, bertze erronka da, ohartaraztea jende horri herri berezi batean badela, kultura batekin, hizkuntza batekin, eta hori ezinbestekoa da nik uste, etorkizunean jende horrek euskara ikasteko. Joseba, aholkuren bat hegoaldeko jendeari begira? Mesede bat galdetuko nieke, bereziki euskaldunei. Baionara etortzen direnean edo Ipar Euskal Herrira etortzen direnean, euskaraz hitz egitea eta lehenitzak euskaraz erratea. Euskaraz hitz egitea saltegiekin, ikusten dituzten jendeekin, naiz eta jakin parekoak ez dakien euskara, saiatzea lehenitza, bigarrenitza, hirugarrenitza euskaraz erratea, jende horri kontzientzia emateko euskara baliagarria izaten aldela. Komertziorako balimada ere baliagarria izaten aldela. Ongi apuntatuta. Seaska Iparraldeko ikastolen federazioa da, eta 1969an Laupa Bostaurrekin eta Argitxu Noblia irakaslearekin ireki zuen bere lehenengo ikastola Arrangoitzen. Gaur, 4.300 ikasle eskolaratzen ditu, eta azken 20 urteetan 13 ikastola zabaldu dira. Denera, 33 ikastetxe, 5 kolegio eta lizeo bat. Ikus dezagun zein den iparraldeko hezkuntza sistemaren egoera. Euskararen erakunde publikoak 2024an kaleratutako datuen arabera, euskarazko murgiltze eredua eta eredu elebiduna eskaintzen duten ikastetxeen ehunekoa gutxiengo izatetik gehiengo izatera pasa da. Esate baterako, lehen hezkuntzan ikastetxe hauen kopuruak 152 izatetik 171 izatera pasa dira azken 20 urteetan. Ikasle kopuruari dagokionez berriz, lehen hezkuntzan euskarazko murgiltze ereduan edo eredu elebidunean ikaste duten ikasleen kopurua 124tik 154 igo da. Kolegioan berriz 110tik 125 pasa da. Eta lizeoan bestalde 106 baino ziren duela 2 hamarkada eta gaur egun ia 115 dira. Eta hori, zenbat ikasle dira. Euskara edo euskaraz ikasten duten ikasleak 7.500 izatetik 15.000 inguru izatera pasatu dira. Alegia, azken 20 urteetan, ikasle euskaldunen kopurua bikoiztu egin da. Hala ere, ezin dugu ahaztu, oraindik ere, iparraldeko ikasle gehienek ez dutela inolako harremanik euskararekin hezkuntza sistema. Kaixo, Amets, Maialen. Iepa, ongi etorri. Haze lekua, haze guraldia. Eta bai. Garra benetan. Bai. Itxasun gaude, Maialen, eta esate baterako hemen irakaskuntzaren egoera zein da hizkuntzari dagokionez? Hemen bat ditugu 3 sail mota edo 3 eskola, alde batetik ikastolak imersioa eskaintzen duena, bestalde bada eskola publikoa, frantsesa kakotxen artean, eta 3. bat giristinua dena, eta hor ere elebiduna eskaintzen du horrek. 3 sailen artean, 3 eskolen artean 250 bat aur gutxi gora bera ditugu. Ikastola eta eskola giristinuaren artean ikasle kopuru gehiena hor da eskolatua, eta hor aur hezkuntzan imersioa ere eskaintzen dute. Eta horietatik zenbat ari dira, murgiltze ereduan edo eredu elebidunean? Gehiengoa, orokorki 186 eskolatua da Itsasuna.
Aizu, askotan esan izan dugu, eskola ezinbestekoa dela, baina ez dela nahikoa. Ados zaudete? Bai, noski. Osagarriak dira, eskola bistan dena baitezpadakoa da, euskara ikasteko eta erabiltzeko, baina familia eta egiko bizia eta isiak eta erabideak eta denak baitezpadakoak dira. Baditugu elkarteak ere biziki dinamikoak direnak itxasun, eskuararen presentziare segurtatua da, dantza taldean, eskuaraz emaiten dira kurtsuak, bestalde pilota partez ere eskuaraz, eta orain berriki plantatu den edo muntatu den eskalada elkartea osoki eskuaraz ere. Eta eskaintza hori osatzeko, udaleko bezalako elkarteak ere, baditugu. Bai. Ze udaleku ez da mugatzen udalekuak antolatzera, ez da? Ordan, guk antolatzen ditugu bilguneak edo udaleku idekiak, asteazken eta oporretan idekiak direnak, baditugu 3, Hendaia, Baiona eta Miarritzen, eta Uztaritze eta Itxasun bilgune bat da, baina 2 gunetan, beraz Itxasun 2021 ideki ginuen. Horrez gain, egonaldiak ere antolatzen ditugu, neguan eski egonaldi bat, Aragoian, eta gero udan 11-12 egonaldi 6-15 urteko gazteentzat. Eta ze kopurutan ari zarete mugitzen? Gutxi gora bera, 1100 bat aur hurbiltzen direnak bai, elkarterat. Oiek euskeraz ikasten ari diren, ikasleak izango dira gehienak? Horixe bera. Gero euskeraz egiten aldute? Haien familia egoeraren arabera ere, batzuentzat euskara ama hizkuntza da, beraz egeski eta naturalki ari dira. Baina asko, zaie naturala, eskolan bakarrik ikasten baitute euskara. Beraz, gurasoek izena emaiten dute justuki haien aurrentzat udalekun euskara praktika dezaten klasetik kanpo, batzuek edo askok euskara ez baitute entzuten etxean. Hori itxasunere ikusten dugu. Ahas hori da, eskora formala eskolan eta gehienek ikasten dute. Gero eskolatik kanpo biziki zaila da, ingurumena biziki frantsesa dugu ala ere. Gure realitatea hori da. Hortarako gure lana elkarteekin alde batetik. Eta hor, kusi duzue, gure trinketaren gainean eien atxikimendu eskorari erakutsi dute banderola bat eskaini diego eta eien logoak hor agertzen dira. Eta orduan, bada gogoa, bada xedea, nik uste dut bainan gure iduriko hasteko erriko etxeak behar ditu gogo horiek formalizatu gehiago eta errealitate bilakatu edo bihurtu. Bistan da, lanean jarraitu beharra dagoela. Hori bai, hori segitu behar dugu, dudari gabe. Buameak esaten zaie hijitoei iparraldean. Buameek indiar jatorria dute. Mugari gabeko herria da eta Europar Batasuneko biztanleriaren 1,7% osatzen dute. Hijitoak ez garen beste guztiak, paioa gara. Xiberotarrak ez garen guztiak, manexa garen bezalaxe. Manexak ardi mota bat ere badira, iletsuak eta adardunak. Kolorez txuriak dira, baina hankak, lepoa eta buruak beltzak dituztenez, ez izenez buru beltzak ere esaten zaie. Ardilatxanen zenide hurbilak dira. Bai, haien esnearekin Idiazabal gazta egiten da. Eta manexen esnearekin ordea oso iratik gazna entzutetsua egiten da. Kike, ardiak adarrak okerrak ditu. Akerrak dira, adarrak okerrak dituztenak, izaro! Ez, kasu honetan ardia. Begira, begira. Bai, baina horretik sekretutxo bat. Manex hauek, manexa dira. Margita eta bainat, manexok utziko aldiogu neoiz manex izateari. Bai, egiten bari maiz, 20 urtez mauleat bizitzea. 20 urtez? Ba, 20 urtez untxarik. Gutxienez? Bai. Bueno, agian, hemendik aurrera agian. Aizue, zein da une honetan Xiberoan euskerak bizi duen egoera? Ze kopurutan gabiltza? Ez dukai, zerbaiten erraitia, zeren... Bon, batutuk deja inkestak eginik tienak bizpahi urtetaik, udutzenzak 2 urtetaik eginik dela. Sibon batuk 10.000 bat bizizale, erraniok, eta statistikoki erdiak, erranik duk erdiak badakila gutigoa behea, euskara edo euska badakila heben Sibon. Bon, geho, statistikak dia, realitatea. Bon. Eta hemen gazteen artean, esate batareko, zuen artean, zein daia ohiko hizkuntza edo nun, noiz zenbat egiten duzu euskeraz?
Dependitzen dik, zumaitekin txipidan ikuskaz mintzo hizalaik, aizago hausartzen hiz eta ordin txibotar esigitzen diagu, bena adibidez geogo eta habo handitzen hizalaik eta beste ezagutzak egiten dukalaik sibeun. Mariuski usulehen hitza frantzez egiten diagu nahiz eta biek uska mintzatu. Eta hoi ondotik duk guemanean kanbiatzia eta isatu uskaz haitzia. Lanean, biak hemen ari zarete, zu irratian, eta zu diseinatzailea zara ez, Marketa? Zu zure enpresa duzu? Bai. Zeizkuntzatan egiten duzu lana? Habosena uskaz, isatzen jatz. Jantik euskalduntzelaik eta bestela ez delaik ahal frantzesez. Zu, bainat, Xiroko bozian ari zara lanean, zer moduz ari zarete? Ni hainuk euskaz egunoz, haiduk abantaia handia Xiroko bozan lan egitez, geho euskal irratietako kaseta hainuke bai. Ordina hor, kutsatzen ingula purtar eta basena fartarekin, edo eta frantzesez agitzen zitak bai, politikaien algarizketatzeko isin frantzimentak tutzak, ordin hor frantzesez abilten jat. Beti bada, dikotomia bat, euskalkia, euskera batua, eta kasu honetan uste, Sibereraren egoera gaina, neko berezia dira, zuena da euskalkerik urrunena esango genuke, nola bizi duzu hori? Nik pertsonalki ez diat bortxaz gaski bizitzen, Sibeun hizalaik Sibeotar ez mintzo hiz, edo gehiago hartin beti Sibeotar ez mintzo gutzak, heben ez baita batua entzuten, hala duk. Ena geho beste pertsonekin ahasten hizalaik, beste euskaldunekin, bortxaz isiatzen diagu manea batetan adaptatzia edo batuaz mintzatzia. Ni generateko beti Sibeotar ez hainuk, eta geho ikusten balin badut parekuak ez dila ulertzen edo komprenitzen, ordin isiatzen jat baskulatzea ene heinin batu alat. Geho egan bardik, Sibeko ikastoletan, hamar urtartino kolegioa beno lehen hebenko euskalkia dela ikasten. Ordin geho begiatzen da hoi naturalki, eta ni espein ikastolatik igan ez dut ujantza hoi, ordin jarrakitzen dut Sibeotarez, eta lan antako galtatzen erraiten dut aitzinetik. Kasu fite mintzon niz, ez baduzu ulertzen, erraiten ditazut. Eta harripikatzen dit barbada, mena ez da, usian ez da beharrik. Gero hemen, Siberuan, asko ez zarete, baina asko mugitzen zarete, hemen badabete zerbait. Hor, erranberdik, hori esker dela, eba euskauan hor, zerren ez txago aipatu heina pastoral eta maskadai esker, euskaldun hanitz, arra euskaldun zentiagu, edo sumait galtzeko bidian dienak etxekitzen tiagu bortxani, hori esker, ez paguntu hoik, segur mineginen zile, eta hoi, badik beste... Hori nabaritzen duzu ez? Bai. Balio duela, indarra duela hizkuntzari eusteko, ez? Bai. Ez padugu holakoik egiten edo ez pagia egitzen gaiza sortzen, pentsatzen jate hola dela habonik galduko gue hizkuntza. Geho guarrenkua bat duk demografia bai. Basabuian, mandezagin, basaburua, iruri edo salgizetik aitzina den, Santa Grazia Artino eskualdian, dira 1000 bizizale, eta mandezagin 2008 urtin, 6 sortze izan dira. Ez da, ordin, 6 hoietan, heltu bada bost junendi ikastolarat, eta bena statistika txipiegi da, ordin, ikusi bardal, hortain nula hobetzen ahalden, ordin bada euskaldun habo, bena demografia paltzen nahi da. Giaduko ikastolan, lehen zutean egazkien abertzaliak zutean, juiten ikastolan, oai baduk beste jenteik, euskaldun ez tienake, horra behitia ikastolat, hemen Sibeko ikastoletan ebai. Baduk ikastolak jente habo biltzen dik. Horen jolastik bat ingo dugu, Siberera ezautzen ez duduten entzat? Sibereraren iztegitipia osatu genezake? Bai. Esate baterako, zuek ere belia dituzuen, ez batzuk. Gehiago? Habo. Pixka bat? Amini bat? Taldea? Saldua, bai, saldua. Taldea komprenigarri da bardin Siberuan, bena saldua bai. Larun bata? Esken eguna. Ekaina? Arra maiatza. Bai, noski. Prefosta! Bukatu? Urentu. Mesedez? Otoi? Ongi izan? Izan ontsa. Baita zuek ere. Zuberoan maskaradek eta pastoralek tradizio handia dute. Maskaradak inauterietako zikloan kokatzen dira. Neguan ospatu eta hainbat pertsonaia eta dantza ezagun biltzen dituzte. Pastoralak aldiz antzinako tragediak dira. Udan eskaintzen dira aire zabalean eta milaka ikusle biltzen dituzte.
Mende honetan berriz, Nafarroa berean libertimenduak berpiztu zituzten Antton Lukuren ekimenari esker. Bertsoa, dantza, musika eta antzerki satirikoa elkartzen dituzten ekitaldietan. Eta ezin aipatu gabe utzi, iparraldean antolatzen den ekitaldirik indartsuenetakoa. Euskal Herria zuzenean jaialdia. Euskal Herri osoko eta nazioarteko kantariak, hizlariak eta era askotako proposamenak eskaintzen dira bertan. 1986an jaio eta Arrosan, Arberatzen, Baigorrin, Baionan, Eletan, Idauzemendin, Irisarrin eta Lekornen egin dira EHZ-ko edizioak. 2018ko edizio nomada ere hemen egin zen, itxasun. Aitor eta Leire, Euskal Herria zuzenean jaialdiko antolakuntzan zabiltzate. Bere garaian ze helbururekin sortu zen jaialdia? EHZ-aren hasierako helburuak aipatzeko, 80. hamarkadara jo behar dugu, izan ere 86an abiatu zen jaialdia. Jaialdiaren sortzaile kontatzen dutenez, garai hartan haien helburua izan zen barnekaldeko eta kostaldeko gazteak elkartzea. Izan ere, sekulako arraildura zegoen, barnekaldean laborantza munduaren eta usten ari ziren herri horien artean, eta kostaldeko gazte urbanoagoen artean, egin handi batean frantsesez bizi zirenak. Eta azpimarra daiteke, jaialdia sortu zutenetako hainitz, ez zirela euskaldunak garai hartan. Eta orduan, bi eragileren artean sortu zuten jaialdia, piztu elkartea zegoen batetik Lapurdin kokatutako elkarte bat, kontzertuak eta hainbat ekitaldia antolatzen zituena, eta bestetik Iruregiko irratia, batez ere Baxe Nafarroan, funtsezko komunikabidea eta funtsezko eragilea zena. Orduan, hasierako urte haietan batez ere, EHZ-ak sekulako tresna suposatu zuen, belaunaldi oso bat Euskarara eta Euskal kulturara ekartzeko, horrez gain diskurtso oso bat lantzen zuten globalizazio kulturalari aurre egin beharraren inguruan, Arrosan herri eta kultura gutituen aterpe edo eremu bat sortu nahi zuten, eta gutxi gora bera, erran daiteke nire ustez helburu horiei eusten diegula. Horrelako jaialdi bat nola antolatzen da eta nola finantzatzen da? Beraz, antolaketa azkenean hori bai azpimarratzen dugu urte guzti horietan oinahitu da laguntzailegoan, bolondresekin eta diru laguntzak badira, erakunde publikoetakoak, baina azkenean horrek representatzen du 100%, funtzionamenduaren 100%, beraz nahiko gutxi, eta EHZ-ak funtzionaitu nahi du diru laguntza hori ez autonomo izanez, hori ezinbestekoa da, guk gure proiektua egiteko eta ez beste zenbaiten araberakoa edo... Eta galerak badaude, hori nola konpontzen da, horrelako jaialdi batean? Uste dute ikusentzule batzuek ere gogoan izanen dutela. 2017an bertan bera utzi behar izan ginuen EHZ eta jaialdia aintzineko egunetan izandako euriteengatik. Eta festivala hasi berzen egunean bertan, ostiralean, prentsaurreko bat egin genuen Lekorneko Garroa Gazteluan, eta Euskal Herriari egin genion elkartasun erauntzirako deia. Pena hundiarekin jakinarazten dizuegu aurtengo EHZ festivalaren 3 egunak bertan behera uztea erabaki dugula. Erabaki zaila izan da, baina egoera horretara behartu gaitu. Laguntzaileen festivalarien eta artisten segurtasuna ezin dugu bermatu. Eta zoragarria izan zen ikustea nola, asteburuan bertan, kulturgile batzuk elkartu ziren Donostian kontzertu bat antolatzeko EHZ-ari babesa emateko. Aipatu dut Donostiakoa, baina halako ekimenak antolatu ziren ondoko aste eta hilabetetan Euskal Herriaren luze zabalean ez. Eta momentu berezi hura mugarri bat izan zen ohartzeko Euskal Herriak, Euskaldunek, kulturzaleek sekulako atxikimendua diotela EHZ-ari. Zorionez EHZ-aren proiektua gaur egun bideragarria da ikuspegi ekonomiko batetik, eta horri esker badugu alako lasaitasun bat, proiektuaren epeluzeko ikuspegia lantzeko, eta batez ere gure balorei eusten dien antolatzeko manera bati eusten diogu eraberean. Hizkuntzari dagokionez argi dago EHZ-an euskara erdigunean dagoela. Baina badirudi lehen bilerak frantsesez egiten zirela.
Nolakoa izan da bilakaera hori? Lehenago aipatu bezala, EHZ-aren sortzaileetako hainitz eta hainitz, ez ziren euskaldunak 80. hamarkada hartan, dudarik gabe jaialdiaren bidez euskararen sustapena zuten helburu, baina alabeharrez praktika militante hori egin handi batean frantsesez garatzen zuten. Eta aski prozesu naturala gertatu da urteak pasa arau, sehaskan eta murgiltze ereduan geroz eta ikasle gehiago egon ahala, belaunaldi horiek iritsi dira naturalki EHZ-aren antolakuntzara, eta EHZ pasa zen 2000. hamarkadaren bukaeran gutxi gora bera, ia euneko eunean, barne mailan bederen, euskaraz funtzionatzera. Eta ejan daiteke, EHZ euskaraz sozializatzeko, euskaraz harremantzeko, funtsezko espazio bat izan dela, hainbat belaunaldirentzat. Eta antolakuntzatik haratago, programazioan adibidez, badago hizkuntza irizpiderik? Nik uste hor azkenean egin zen urratsa, programazioa ere bai, kontzertuena adibidez. Geroz eta euskal talde gehiago ekartzeko ahalegina eginda. Horrek ez dukentzen beste talderik ere agertzen dela EHZ-aren eszena gainean. Badira frantziakoak, badira beste hainbat egialdetakoak. Eta azkenean bai, hori ere nabaritzen da, barne mailan ez ezik kanpora begira aldaketa hori eman da hizkuntzaren aldetik. Zenbat kontzertu egongo ziren, milaka. Baina zein izan da kontzerturi jendetsuena? Gogoratzen zarete? Gogoratzen edo kondatu digutenaz izanen da, ze uste dut ez aito jezni ez ginen egon, txipiegia ginen, baina kontzertu potoloena edo jende gehien ekarrizuna manutxa horrena izan zen urteetan. Rod Stewart, britainiarrak urte askotxo daramatza musikaren munduan, eta berea da historiako kontzerturik jendetsuena. 1984ko urte zarrean, 3,5 milioi pertsona bildu baitzituen Copacabana'n. EHZ-etako kontzertuek ezin honekin konpetitu. Ez da nahi ere, aisialdi esparru alternatiboa eraikitzearekin nahikoa eta soberan. Naira, Jones eta zuek alternatibo sentitzen zarete? Zerrengo dugu baietz. Personalki ez, baina behar da utzi. Ziek hasi ez da behar da. Alternatibo, ez dakit, zeren alternatibo behiratu beharko genuke? Ez jakinen duzue? Euskal Herrian ikrango nuke pixkat baita, hemen ipar Euskal Herrian naira, badugu alternatibotik pixkat zerbait ez? Nik nuke ditugun inguruak eta beste sistema batetik kanpo egiten diren gauztan hori nahitzen dela igual. Xan, zu idazlea zara, Aira zu bersolaria, Joane zu aktorea, nola ikusten duzue Euskal Kulturgintza iparraldean indartzen ari da? Iduritzen zait, bai, badela mugimendu aski azkarra Euskal kulturaren alde. Ze hemen asteburu guziz kasik kontzertu bat edo ikusgarri bat edo begiratu daiteke, entzun daiteke. Beraz, bai, bada mugimendu bat Euskararen inguruan, eta ene ustez hori eskertzekoa da bai. Nik jaen nuke, adiez, udapartean egia da erriko bestetan garrantzia handia maiten dela ekartzea Euskal Musika taldeak, eta hori egia da apreziatzen dela initz, eta jende bat urbiltzen dela ere Euskal Musikara dibidez hortik. Bertsoaren kasuan jaen nuke baituela bere momentuak, jaen nuke lekuka funtzionatzen duela. Baina nik uste egoera aski honean da. Eta gazten artean, zuen lanak zer nolako jartzuna du? Ze, oraindik ere, hemen iparraldean gazte gehienek ezakite euskaraz?
Nire kasuan nik lan egiten du batez ere etxeko txikienekin eta familiekin, beraz janen dugu iristen naizela ez, eskoletara, ikastoletara, sare sozialetan ere adibidez gazteak izanki saiatzen gira ere beste lanketa bat egiten, beste zaik proposatzen, bai bideoklipak, bai bideo bereziak, bai beste edukimota bat, eta nik nire kasuan bintzat ikusten dut eragina baduela eta nora baitera iristen dela. Euskal Herri mailan genuke badela beste mugimendu bat orain bertsoaren gana iristeko, izan feminismotik, eta izan beste alderdi batzutek, eta uste hemen ere nire bat esperantza uste ari dela ematen eta kusiko. Zerbaitek pixkat kezkatzen hau. Zer? Entzun izan dut behin baino gehiagotan, abiaz irakurzalean partetik, hainitz irakurtzen dut, baina ez euskaraz, ez dut lortzen euskaraz irakurtzea eta ez zait gustatzen. Eta nahi duriko, euskaren munduan gauza handiak egiten ari dira, baina oraindik ere irakurri behar delarik, ezakit zergatik muga bat, baina bada muga bat. Iparraldeko sortzaile batzuei entzun izan diet kosta egiten zaiela muga gainditzea eta hegoaldera iristea. Bai, baina muga behar da euskaldun guziek jartzen dugu muga. Personalki kosta egin zait, bai, EAErat edo Nafarrorat joaitea liburuaren saltzerat edo irakurketa kluben ikusterat, baina nahi duriko egoaldeko artista batzuei, ez denei, batzuei ere behar da kosta egiten zaie, unat etortzea. Guk ezartzen ditugu muga horiek, guk. Ni nire kasuan gertatu izan zaitez, antzesteko unean edo, nire saio bat edo proposatzea eta erantzuna izatea ez, guk lehentasuna eman nahi dugu egoaldeko jendeari. Edo egoaldera ere joatea eta ikustea ere ipakaldearekiko den ez jakintasuna, ez? Saran bizi naiz, eta hori zer da, Parise ondoan. Eta badela distantzia pixkat eta ez dakit ez jakintasun pixkat ere badela, beraz nik uste bai. Zaila dela ere artistikoki edo pertsonalki ere ez muga hori haustea eta pixkataratago ere joatea. Bertsotan ere bai? Bertsotan nire kasuan justuki. Saio konkretu batzuetan edo sarekitetan interesa da Euskal Herriko jende guziak etortzea, beraz. Justuki, iparaldekoaren kupoa bete izan dut usu, baina gero egia da leku hortan ez naizela senditu iparaldekoa. Eta aurreko belaunaldiarekiko nola sentitzen zarete? Hausle ala jarraitzaile? Aintzineko belaunaldia nik eskertzen dut dena sortu zuten, dena. Eta haiei esker ere bizi da oraindik euskara, nahiz eta egoera latzen den, baina hala ere lehenagoko artistak eta nik eskertzen ditut. Aizue, begira, nor datorkigun hemen? Itxaro Bordarekin etorri naiz. Ara! Ezagutzen duzu? Salon itxaro, biztan dena. Izenez bai, pertsonalki ez. Nola ez dugu ezagutuko. Ostion aipatzen baik inuen, justuki alternatiboak girena ez dakit. Azteko bai itxaro eraldatzaile izan zela eta eraldatzaile dela beti. Eta gara, zuek errandu zuenetik, pixka bat, senditzen naizela, zuekin ere denbora berean, ikusten ditu dalarik bertsolari gazteak, aktore gazteak eta iparaldekoak edo idazle gazteak, behalako goxotasun bat emaiten da, eta ganez, gure eromenak segitzen du. Itxaro, gazteak entzun dituzu. Esan dutenarekin, ados? Edo bada belarrira jo dizun zerbait? Gehien bat ados. Iduritzen zait, segitzen dutela, egia da, 80ko hamarkadan senditzen ginuena eta menturaz, aintzineko belaunaldietan ere, ez zegoela ezer. Zuek ere bizitzen duzuela halako. Desertu batean bezala bizizirezte, baina hala ere, desertu hori populatua da, ekintzak badira, nahiz eta jende guti, beti bada, jendea euskal kulturarentzat, eta hori, nolako, baltsa horrek segitzen duela bai hitzeak, bai bertsoak eta bai antzerkiak edo klunek edo paiasoek edo. Beraz, Itxaro, badugu etorkizuna. Bai, badugu etorkizuna, biztan dena bizia deno eta hizkuntza hor dagoeno eta gozatzeko gogo hori hor dagoeno, bai, etorkizuna badago. Eta gainera nik ikusten dut ere nola aldatu den euskal kultura feminizatu da, gaztetu da, eta gainerat euskara eremu ezberdinetara doa, nandezagun LGBTQIA+, alor hortara doa, sekulan hunki ez duen alorak, eta eholako adibideak eman itzazke, gana edut, zabaldu dela, eta hor bai badela etorkizuna. Ondarrale, haizeak basamortuak mugitu ditzake.
Eta denboraren poderioz baita mendi boteretsuak igatu ere. Haizean menderatu izanaren ilusioa izan dezakegu. Baina ez da beti horrela izaten. Enbata, zirimola, aizerrea, traganarrua, aizekirria, haize mota ugari dago norabidearen eta indarraren arabera. Ara? Tximeleta bat. Munduaren punta bateko tximeleta baten hegalen mugimenduak, munduaren beste puntan haizeteak sor ditzakela esan ohi da. Iparraldean ere gero eta gehiago dira hegalak astintzen ari diren tximeleta euskaltzaleak. Begiratu, zaindu eta elikatu ditzagun euskararen haizete indartsua sor dezaten. El tüden hastian jabo, bien bitartean ondo izan eta hobeto bizi!